administratibo, oficial administratibo, ayuntamentu baten. Por oposición, lehenengo proiektu bat alaman. Markineko ayuntamentuan. De segunda kategoria. Oin, ez egiten dabe, titulu dago hau. Nik neuken hori titulu. ¿Zuk ze titulo? Bachiller. Bachiller. El año 56. 56. Eta zenbat urte izen duzen? Eta bost, sei. Alkaten da bani, baina dan egin nintzunik. Egun zenan, zazpi enpleu. Biar asko. Zelako biharrak? Nik principalmente inaman kontabilidadie. Baina, inaman dana. Catastro, altas y bajas, industrial, informes, actas, danak egin nizun. Remonta bide 56a. Sekretarizuek, el titular, de segunda categoria, idolazteban, 2000 presta eskartzua hilien. 2000 presta eskartzua. 2000, algo menos. Pentsaizu, hilien, non asko zan, no? Claro. Oinen 2000 presta, sakui bat ekastazuz. Hori da, bai. Eta oporrak? Nik, en general, hartzen dituen urrixen. Bestik hartzen dituen julio, agosto, septiembre. Nik oktubre, beti. Uste hori hartzen dituen 1000 beteko oporrak. Hilebete lehen bez, da? Bai.